Guk sortutako proiektua hautxikientzako jolas parkin bada. Parkin honek 3 pisu ditu. Barruan autoa sartzen da, birak ematen ditu goiko aldapara jaitsi arte. Honek autoa gora igotzen du. Hau hidraulikaren bidez lortu dugu. Ikusi daiteken bezala, jeringileak pisuetara lotuz eta hodiak batez ura alde batera eta bestera pasatuz, modu honetara autoa gora eta bera joan daiteke. Materiala eta prozedura. Lehenik eta behin gauzatzeko proiektu bat aukeratu genuen. Horren funtzionamenduari buruzko informazioa eta diseinuare aztertu genituen. Behin hasierako pausoak eta diseinua prest genituenean, egur eta kartoi xafletan pieza markatu eta moztu genituen. Ondoren, oinarrirako xaflan lehenengo pisuko piezak itsatsi eta ertza jarri genituen. Pisuak mantentzeko zutabeak eskuadra eta torlojuekin oinarrira lotu genituen pisuareki erori ez zedin. Jarraian, 2. eta 3. pisuko piezei ertzak itsatsi, zutabetara lotu eta pieza zuzenaren alde bakoitzaren azpian kartoi zati bat itsatsi genuen jeringilaren kontrako aldean pieza borobilduei konektatu zedin. Honek, pisuen mugimendua ahalbidetzeko. Gero, hidraulikarekin hasi ginen. Jeringileak oinarrira itsatsi genituen, 3. pisukoari egurrarekin altuera emanez, eta pieza zuzenetara itsatsiz. Azkenik, jeringilea eta tutuak elkartu eta urez bete genituen. Hau guztia amaitzean gure proiektuaren funtzionamendua ziurtatzeko probak egin genituen. Erabilitako materialak izan ziren. Baserako egurra, piezetarako egurra, kartoia, silikona edo kola, jeringileak, tutua, poliestelenoa eta erabilitako erramintak izan ziren. Guraisak, kuterrak, erregela, eskuadrak, xerra mekanikoa, eskuzko xerra, lixatzailea, torlojuak, konpasa, atornilladore elektrikoa eta silikonazko pistola.